Gaurko bigarrengo platera. Nola izena du gaurko bigarrengo platerak? A ber, ate azpizuina, Bai? oporto saltxakin eta foa helatuarekin. Vale. Eta gero gainetik jarriko dut juka pixko bat. Hori da. Juka prejitxu. Osagaiak esango izkizuet. Tipula, ate azpizuna, juka, foaz eginiko izoskia, eta hemen oporto, esne gaina, tardo beltza. Saltzekin, Vale, hasiko basiko gara? gai hartzen oporto ardoa, Bai. ardoa, Ardoa nahi zabaltzia? bai. Ardoa, ezaguna da? Da ardo Baldelares. naparroan, bai, baldelares. Karkarren iten da, Naparroan. Mira. Da lagun baten bodega, Bai. eta Nola izena du ardo bodegak? osonak iten ditu, Nola izena du bodegak? Baldelares, Baldelares. bai. Naparra. Zerritan dago? Karkar, Akarkarra. karkarren, bai. Nola ez daten ezautzen karkarreria, beste herri bat ezagutzeko aukera. Honekin? Ah, bueno, bai. Hau, dana ez dezu erabiliko saltzan, ez da pixkat, Ez, ibiliko du, porto Bai. kantitate berdine, ardo beltz kantitatea, eta gero boteko diu nata kantitate berdine, eta dena reduzitzen denen, listo, Oso ondo. porto saltza. Orduan ematen digu aukera geho bukaeran pixkat dastatzeko, arduan nolako Vale. dan. No. Baina, bota. A ver. Vale, hortxe. Vale, eta oneri boteko diu Tipula pixkat. tipule pusko bat. Hori da. Ondo. Hola xen, zabori pixkat hartzeko, Horixe. eta hola lasai utzi, ezta? Bai. Vale. Perfecto. Hau irakin behar do, irakiten denen erdiraino ezten denen Bai. nata boteko diu, esne Bai, gaine, esne gaina, eta beste pixkat utzi, reduzitzu, eta eta saltza egin da. listo. Hori Bai, da. Kasu honetan, saltza, goxua, baina erreza. bai. Hori da, bai. Gero azpizaina, bueno, Bai, azpizaina azpizuna, duplatxa, esplikatu zazu zerbait berke, guk atea entzuten daunean, olako geho, azpizuna ikustia, da, oza, atea, eta olako azpizun zati eder bat, Bai. ez da logikoa hola esan da, ez? Aten azpizinoa da, hola, Oso, meia. hori da, hori da, bai. Orduan abiten da, juntatzen dira azpizain Pila badino bat, gehiago, bai. gero glukosan hasten zaio, eta gero lortzen da, batzune duzun tamaineko Hori da, azpizaine. hori da, bai. Pues forma hau da Niretzako gutxi gora kasu bera, honetan lehenengo aldiz, bai, Bai, hola bai. bai, jende guztik, osea, esaten diunen platera adibidez, azpizaina, espero izatea Bai, hori da, pusketak edo... hori da. Nik pentsatzen hasieran, zera, bularra batik egite da, eta ez, azpizuna eta ikusi eta. Bai, Aklarau. die bat baino gehiago nazita, eta gero glukosa batekin Hori da. gehituta. Bale, gu beti ikasten. Hoxe, Hori da, ondo. Saltza egin bitartean egongo beha pixka batean. bai. Bale, eta bitartean, ate eta zaigean ez, gauza bat ezan behar dizuet. Ze ilusio egin digun aste honetan, jaso du mezu bat, Berlinetikan bialduta, Ainoak, ikusten gaitu interneten, horregatikan behin baino gehiotan errepikatzen deu, beste modu bat badagoela, telebistatikan aparte, beste ordutegi batean, interneten nahi eran, ikusteko aukeran, ezta? Eta neska honek Ainoak ikusi gaitu Berlinetikan, eta orain dela, pentsatzen dut, bosto zei aste egin ginen plater batetatik, plater bategaz galdetzen, ez? Eta da, atea laranja erara. Bai. Ezan nork egin zuen, eta zan Xabier Zapirain, bera jatetxea du Oiartzunen gurutze berrein. Eta bai bea eta bai guri kriston ilusioa. Ainoa, guan gabona direla eta hasiko zan prestatzen plater berezin bat, eta bere garaian igual ikusiko zuen, da hasi da prestatzen, da ez mendu oso ondo ulertu, eta horrela. Mesua bialdu digu, galdetu ez pixka eta hobeto esplikatzeko. Eta gu, desia zen. Osea, ikusi do Berlinetik, Hori da, internet bidez ikusi gaitu, Vale. eta plater horrekin gelditu zen, dauan gabona dialako nahi mendu hobeto egin. Baina ez dala ondo, guk esplikatu ginen bezala, nahi dura hobeto hartzia errezeta. Eta, bueno, eta feliz. Espezial. Bai sukaldaria eta bai gu, eta dano. hombre, Hori da. Internacional. Hori da, ze garrantzitsua dan, platera ondo esplikatzia eta ondo egitea. Baina gero tartian, hola bialtzia baita ere, ez bani badeu ulertu, berriz etxuti ematen dugu, ez da? bai, hombre. Hori da. Kapozik, ez? Hori da, eta nola ez, bialdu nahi balin badezu beste baten batek olako galderen bat horrela, bada txoriene abildua eitb.com. Eta listo, Baina saiatuko gea alik eta ondoen esplikatzen. Baina, duda bat beste balin badezu, lasai deitu. Bale, Listo, ondo. hasiko ga, Bai. azpizaine... Egiten, zuen martxan jartzen. Bai. Bigarrengo errezetak ja martxan, haintzen hasi da. Bai.
Bota olio pixkat eta Bai, listo. txantxo bat, Ondo. Ondo. vale, Eta hemen juka dao, bai. eta juka, lehenengo aldiz, juka ekartzen dutela, zera, Bai. bai? Hori da, oraindik niretzat gertatu baina epen, Ja. juka Hau, erabiltzen hemen. patata bezala da. Bai. Latinoamerikan ibiltzen duen patata. Bai. Eta zuz erabiltzen duzu, osea, gero Ba, honek... krujientek eta laitiko, eta gainean emateko... Hori da. harri lehutsu Osea, bat fin-finean paterari. ebaki, Bai, azalda guzti o azali gabe? ez azalgabe. Azalgabe. Bai. Hori da, zera, urde espiko bezala finean ebaki, eta gero frigitu, ezta? peladorekin Mhm. xarra batzuk atera, Bai. eta gero olio berotan Bai. frigitu. Honek berak, eta gero testura lortzen da krujiente bezala, Bai, ezta? eta dauke dulce puntu bat. Hori da, gozo punto bat. Bai. Hori da, gozo punto bat. Nola zen mostaza? Ziapea! Ziapea, hori da, bale, Azkenengo egunien galdetzen dizut, Vale. Al tanto. esamen. Joan bitartean kentzen Tipulak? tipulak, bai. Ondo, bai. Teknika botako toña da. Vale. Fran, ondo dijo, ezta? Bai. Zuk endu tipula, eta nik Bai. izne gaina boteko jot. Vale. Hore. Hola, elkar launduaz, hobeto. Hemen beste bat, eta hau listo. Listo? Bai. Vale. Vale. Ahora aún así. Hori. Eta guain barra da, Eta beste pixkat reduzitu utzi, berriz, ezta? eta Bai. listo. Oso ondo zemos dijoa. Nei gutxina gustatzen zat, Bai? Bai. Bai, Batzutan atea esaten da, normalen gutxi nola da, gustatzen zazuta? Apunto, baina pixka gutxio, Vale. Ba, Bada barrua jendea, epela, espartzintzola bezala Ez, nahi izaten dola. Ez, nire kasu ez da. Vale. Jatza botako ju. Bai, hori da. Hori da. Hau da, irekiten, reduzitzen. Pixkate ongo geha, saltza hau zea, Bai, reduzitu murriztu arte. arte, eta txikon. Fran hau preste, ateingo, Bai. eta, bai. Saltza jain da, bida. Baitare, bere puntuan. Bai, Oso ondo. reduzitu da, Vale. erdiraino. Ondo, hau, zanda bezala pixkat. Vale. Horxen, tak, txura. Horbinean platetu ino, ez? Bai, platatu, hori da. Vale. A ver, hartu zu kazoa, eta kazo txikia. A ver, bolat, Bolatetzekoa, vale, saltza hau boteko dugu gainetik. bai. Platera ere dut hori, Bai, Hortxe, polita. kabitzeko, Bai. razoiokoa, tak. Ezoskia zingo dugu, horro aldamenean Zuzke, bola bat gainin jarriko dugu. bere gainean. Hau, egin da ekartzen duzu, ezta? Bai, ekarri dut ine. Ine. Hau etxen diken du, bai. Hori da. Erko hementxe, Taneako denbora ez digu maten da. keapa, hortxe gelitzu dadin. Hori da. Eta oin jarriko dugu juka gainetik. Juka. Bai. Hori da. Hau da, leheno esan duen bezala, zeak lamina txikiakin, Hori xafra da. txikiak, eta gero prejitu, Prejituta. oliotan, ezta? Buelta eta buelta. Bai. Zurituta. Jo, ze Azkeneko polita, tokea, txapa. Eta olio, Wow. Hori da, zea moden asko, ez da? modena bai, ez Hori da, fin-fina, da asko, zertu. Toke fashion, ez da? Hortxe, txapa, bai. Toke fashion. Beira, oan azken ukituak izan, eta berehala da, dastatu berdet, izoskia urtu baino lehenotu ja. Oporto, ardo beltza, tipula eta esnegainarekin saltza egin. Ahatearen azpizuna, zartagian buelta eta buelta. Aurkezpenean, ahatearen gibelaren izoskia ipini eta juka frigituarekin apaindu. Tasatzeko momentu iritsi da, baina hemen nola zabaldu den ardo beltza, zuk Probatu bitartean- nahi? Hombre, claro. Bai? Claro. Dana, behin zabaldu ezkeo bainepen. Eta gaina azpizunakin horrela oso ondo. Bai. Bueno, ez dakit nondik hasi borratzen, horrena juka. Ez du goxua, Osa, eh? dultzea. Hane pentsatzen gutxi jana nahi du juka, baina beste zerbaiten sabori hartzen diote, baina goxua. Eta hau Hartu desietzen. Nola? azpizaina, elatua eta saltza hiru batera. Hirura batean? Probatzeko, bai. Wow, pixka borratu dut eta helatua kristona. Atean gibelekin indakua. Baina, pixka zaila, Eske laban horrekin. arrazozu, bai. Bai.
Dana bat. Batera polita gai baino, bastatzeko orduan, egon helaua. Oza, izoskia. Ona? Helaua, izoskia, kristona, zeana, aten gibelekin egin da. Bai. Beste zati bat. Eta guen eratuekin. Gutxina, Bai, gutxina. Bai, atea gutxin da. Bueno, nola kompleto, Bueno, manoa. Ran, gustora. Ona aldau. Bai, aurrengo eguna izateko eta hola, jaia alkarri puntu hartzen. Topaineu? Hori da, bai. Vale. Karkarko ardoa. Vale? Bai. Zui bizka da.